Euskal Herria Irratian kulturaren errebista. Eusko ikaskuntza, bokazio kolektiboa. Euskal gizartearentzat bokazio kolektiboa. Jarduera plan bat da, dokumentu bat, Eusko ikaskuntzak agertu berri duena. Erakunde horren zeregina eta egitekoa zehazteko asmotan. Eta hori egiteko, gizartea zertan dagoen, eman diren aldaketak, hoiek ekonomian edo demografian zertan nabari ditezken, edo bizitzeko moduan, kontsumismoan eta beste azterketa egiten du. Aro aldaketarantza goazela erakusten duten gertaerak ere ageri dira. Euskal Herriaren errealitatea gero, deskripzioa, etorkizun aldakorra, nortasunen sentimendu eta kontzeptu dinamikoak. Esentzialismoaren aurka proiektu integratzailea, borondate partekatuak. Hauek eta bestelako kontzeptuak dira, hor topatu ditugunak, eta hoiek guztiak aztertu ondotik Eusko ikaskuntzak nola eta nora jo eta jokatu behar lukeen hori zehazten saiatzen da edo gutxienik proposamen zenbait egiten du. Agiri densoa da Euskal gizartearentzat bokazio kolektiboa izeneko hori. Denso egia noski elkarrizketa bakar batean agortzeko, ez da hori geure pretensioa bai ordea hurbilketa bat egitekoa. Eusko ikaskuntzak erakunde gisa dauzkan oinarriak eta helburuak berrikusi eta berpentsatzeko unea da. Javier Retegi Eusko ikaskuntzako lehendakaria da eta harekin elkarrizketan hasita, azken bolada honetan Eusko ikaskuntzak egin dituen lan batzuk sortu dituen atalak dira aipagai. Azken baten Eusko ikaskuntzak urte honetan indartu da asko. Alde batetik, betiko martxa jarraituz, bazkideak eta mabosai zientifikoak jarraitzen dute, baina hortik aparte, Eusko Media Fundazioa azken urtenetan sendotu da guztiz. Asmoz hori da azken baten teknologia berriak erabiltzen dituena, eta da momentu honetan Euskal Kulturan inguruko fondorik zabalena dudarik gabe zarean dagoena. Bezaldik Asmoz Fundazioa formazio virtualan inguruan baita ere indar ikeragarri hartu dena, eta horrein sinatu dugu hitzarmen bat bi unibertsitatekin, Euskal Herriko Unibertsitatea eta UNEDekin, eta hori indar berri hartuko du baita ere. Gero ipinio martxan baita gizarte ospe batzordea. Hor dire 22 personalidade euskadikuak, eta horrek egiten dute urtien 2 bilera, eta sakontasun handiz da gauzak etorkizunera ze premia dauden herrian ezagutzeko, ikusteko, aztartzeko, esango nuke. Ointzen irailan martxan jartzea goiaz, jakiunde martxan jartzea goiaz. Hau da akademia bat, zientziak, letrak eta arteetako akademia bat, da horbe 24 personalidadek parte hartuko dute. Hortik aparte, baita ere, guk gure estatutuak aldatzera goaz, eta berriztatzeko eta indartzeko baita ere. Indar hori hartuta gero, esaten dugu, zertarako da Eusko ikaskuntza. Gaur, 21 mendearen aurrian, zer egin, zein ikizun dauka, nora joan behar du, da hori da guk planteatu duguna. Eta norketa honek hori erantzutea dator. Ze egoeretan gaur Euskal Herria, mundua ze egoeretan dagoen, Euskal Herria ze egoeretan dagoen, eta Eusko ikaskuntzak zer egin beharko lukeen, egoera berri honen aurrean, baita ere kontuen edita jatorri ze izan zan, 1918 martxan jarri zanean, azkenian egin zuen baita ere horako hausnarketa sakon bat herriaren premiari eta horri erantzuteko gaur begiratuta etorkizunera, baita zeintzu dien gure herriaren premiak eta nola erantzun beharko ginoken Eusko ikaskuntzan bezala. Hortarako da, hausnarketa Hausnarketa behaz, egoera zein den, ze aldaketa eta somatzen diren gizartean oroar, hoiek Euskal Herrian, ze ondorio dakarten, Eusko ikaskuntzak ze eginkizun eta nola, baina dokumentu hau esan dut zer da, debaterako aportazio bat edo ja konklusioak dakartza, berak, agiri honek berak. Ez debaterako da. Inola azaldu lehenko Eusko ikaskuntzaren batzarra nagusian, hori azaldu ginoan, baita ere gure asmoa da bazkide guzti bialtzeko, baita ere prentza horreko bat eman ginoan, joan zan astean, esanaz zer da dokumentu, eta zabalduz prentzara,
artikulu bat ontsin azalduko da baita gure egunkarietan, neure artikulu bat azaldu zau, eta ni nahiko nuke gai honen inguruan debate sakon bat sortzea. Hori plantatu dugu baita gure bazkideen artean, eta herrien artean, debate bat. Azken baten nik uste gauz honek aztartu dira sakon, da gainera giro bat sortu dira herrian. Esaten dugunik bokazio kolektibo bat. Bokazio kolektibo bat ez da sortzen eusko ikaskuntzak esan du edako, baizik gizarte berak ez da baiatu edako hori, eta gero ados jarri dalako bokazio hortan ez da. Da hori da, asmoa da debate zabal baterako aportazioa besterik ez, gure eusko ikaskuntza barruan eta baita Euskal Herri guztian. Diagnosia egiterakoan aldaketak noski agertzen dira, aldaketa handiak, sakonak. Nortasuna ez singularrian eta bakarra edo esentzialista, baizik pluralian eta diversitatea eta kontzeptu dinamikoa aldatuz duena, alakoak aipatzen dira eta horiek elementu nagusi dira. Bat bada, noski, geure gizarte honi, eta ala esaten zaio, orain bai, jakintzaren da informazioaren gizartea, ala hoben da, gizartea berez, ez? Eta hemen galdera da orduan, eusko ikaskuntza ez alda hori bera egiten ari hain zuzen informazio eta jakintza, oain zer, kendu egin dio gizarteak berak eusko ikaskuntza bezalako talde bati, erakunde bati, bere egitekoak? Ez, oain sekulo baino interesa handia badauka. Zaitek, gure gizartea dago, baikotza bere zuluan sartuta dago, unibertsitate baikotza bere barruan, eta ez dago lako instituzio transversalak, ez da pasatuko da batetik bestera. Eusko ikaskuntza duka karakteristika hori azken baten, ezaugarri hori. Euskadiko instituzio guztiekin lan egiten duela, zabala dela. Beste erakunde kulturalekin, 7 unibertsitateekin dako hitzarmena sinatuta, da denekin batera lan egin genezakegu. Eta hori da falta dana. Olako erakunde bat zeharka lan egingo duena gizarte barruan. Baikotza bere lekuan sartuta egoten da bere buruari begira, eta hortik aparte gizartere begira danok batera jartzea, hau da eusko ikaskuntzaren zeregina. Baina jakintza beraren ez da kontzeptua, jakin, noski, jakiteko modua hori, bai, behar bada, jakintza orain, behintzat informazioak hor barreiaturik nunai topa litezke. Honek berak ere galdera inaraziko dio, eusko ikaskuntzari, jakintza bai, baina nola, zein gizatan, gizarteak oro har duen informazio eta jakintzaren gainetik, edo nolako jakintza azken batian? Ez dakit, galdera oso zorrotza da hori, oso zaila da erantzuteko, ez da. Jakintza alde guztiak izortzen da, hori klatu dago. Momentu hartan 1918an utzuna handia zen gure Euskal Herria, baina Euskal Herria oso aberatsa da. Erakunde asko dabiz, jakintza lantzen. Baina nik uste dut hori da, komunidana da elkarrekin lanean jartzea. Hau da guretako, ez dakit, erantzuten da zure galderari, baina ez da errez arantzutea zuk esan duzun alderari, ez esaten nuen informazio eta ezagutza, baina, bai gauza bat nik uste oso argi agertzen dena, eta hilabete gutxi ezagutu genuenian nortasunari buruz eginiko estudio hura agertzen zena, ez? Eta lehenago, pentsa zitiken moduan, nortasuna bat eta bakarra eta betikoa, ezta? Guztia, hautsia dago eta beste plantamendu bat somatzen da zuen reflexio honetan ere ageriko da hori noski. Bai, duderik ez. Azken baten, nortasuna, nik uste kulturaren kontzeptu dinamikoa sartuko nuke. Nortasuna, baikotzak, asko aldatu da nortasuna. Oin dala 1 urte, 19. mendean azkenetan begiratu, edoin begiratu, aldaketa handia sortu da. Lehenengo zango nuke, nekazaritza mundutik industria, joan da, oin industriatik ja pasetan ari gare baita zerbizio mundura, ez da, hori alde batik. Gero da onda, ikaragarrizko immigrazioa da onda, irurugeitik, irurugeta marrera larogeira, horrean zen immigrazio ikerragarria Euskal Herria alderutz, eta horrek asko aldatu zuen gizartea bera. Orain berriz, immigrazio handia ator beste herri batzuetatik, eta hori da gure gizarte azken bat, gizarte nahaztu bada. Euskal Herria osorik begiratzen baldin modu, gure nortasuna azken baten begiratu Tuteran, edo begiratu Baionan, edo begiratu Andoainen, oso desberdina da. Baina dauka nortasun sentimentu desberdinak. Baina horietatik aparte, nik uste Euskaldun sentimendua
euskaldun konzeptu hori denok onartu genezak egula. Eta horrek bea da, olako konzeptu integratzaile bat, nortasunaren konzeptu integratzaile, baina posibilidara beste konzeptu nortasun batzokin elkarrekin jarraitzeko, elkarrekin bizitzeko. Eta hori dago plantatzen duguna, ez olako konzeptu esenzialista bat, euskaldun izatea zertan, da hori da purismo baten barruan sartuta, baizik kultura eta nortasuna, nik uste eukilekina nortasun desberdinak, baina bat izan dedila denentzat euskalduna izatea. Bokazio kolektiboa izenburuarekin eta helburu edo, no esango nugu, ideia ikur bezala horixe agertzen da, oain eztabaida bidea irekita, esan duzu, elkarrizketaren hasieran azken aldi honetan, Eusko Ikaskuntzak sortu ditun atal, batzuk berriago sortua, besteak ja bide puska bat egina dutenak, eskutartean oraindik ere, okarrezpaldin gaude ez, aurrera bide edo eta progresoaren edo garapen kontzeptuari buruzkoa, hauek hortaz, oain gurrena dauzkazuen eginkizunak debatea, aurrera bidearen inguruko hori, azkenean kongresu moduan gauzatuko da, nola? Debate azken baten dago olako arlo nagusietan, ez da. Esango nuke euskaldunako lehiakortasuna alde batik. Eskualdeko lehiakortasuna. Munduan zehar, lehiakorra izen behar da dudarik gabe, mundu aldatzen ari da asko, ekonomia aldetik. Eta gure lurraldeak espaldi madu lortzen lehiakortasuna munduan zabalian, hori gaizki gabiz. Hori da gai bat aztartu dena. Gero munduan ordena berri bat, gizarte foroa inguruan ordena berri bat. Dago, austura ondixea dago, lehenengo mundutik hirugarren mundura aldibidiz. Eta hor, sortzen ari dira aldaketako zabalkundea. Gero eta zabalagoa da, zulo hori bien munduen artean sortzen ari dena. Horren aurrian Euskal Herria postura bat hartu behar du. Hori da bigarren arloa. Hirugarrena, kultura sakontzea eta zabaltzea. Azken baten Euskal Herria izango da bat izango da kulturaren bitartez landutako. Hori da guretako zementua, argama esaten duen bezala erderaz, eta hori izango litzake lantzeko. Eta laugarrena da benetako aurrera bidea, iraunkortasun arloa, izango litzake, laugarren arloa. Lau arloietan lan egiteko prest gaude. Sakon sartzeko, naiz ekonomia arloan, naiz gizarte arloan, naiz kultura arloan, naiz iraunkortasun arloan. Hori lauretan lantzeko prest gaude, eta jente asko dago ja lanian. Iraunkortasuna, isa lau urtien ibiliga lanian talde bat, 300 bat personako talde batekin. Eta horrek ekarri duzku olako ikuspegi berri bat eta aurrerakoi bat. Eta horren inguran beste izartzeko. Horre die guretako erronkai nagusienak Eusko Ikaskuntza bezala. Ez da horren urruti, oindik urte batzu falta baldin badira ere mende urrena. Hor nun baiten edo bentsat aipatuta utzi dugu, zerumuga urrun xamar, baina ja hurbiltzen nahi dena. Guk aurten betu dugu gure aldezkari batean 100 urte urrena, da RIEF, Revista Internacional de Estudios Vascos, 100 urte bete ditxu urte. Eta datorren urtien beteko 90 urte Eusko Ikaskuntza bezala. Hemendik 11 urtera izango gure 100 urte urrena. Eta hortarako nik uste egon behar dela Eusko Ikaskuntza berriztatu bat eta indartsu bat egun hortarako, nahiko neke daintzet, nik ez dut ikusiko, baina beste batzuk ekide dila daintzet Eusko Ikaskuntza hau indartsu bat ordurako. Javier Retegi, eskertzen dizugu, benetan guri, eta geuri bakarrik, eskini dizkiguzu minutu hauek, zure gogoetak eta informazioak, beste bat arte. Eskerrik asko zuek, Javier Retegi, Eusko Ikaskuntzan lehendakari, bokazio kolektiboa, edo Euskal Gizartearentzat bokazio kolektiboa dokumentuaren azalpenak eta deskribapen batzuk eginez hemen Euskal Herria irratian. Dokumentua osorik irakurri nahi izan ezkero euskoikaskuntza.org web horrian aurkituko duzue.